Juan. Egun batean urtsintza etorri Zu heltzera nire anaia? Ez, begira nire hilera eta nire buztana hain garbia. Eta bero txoria etorri zen saltoka. Zu heltzera nire anaia? Ez, berriro nire errumaka aldean daude. Eta gero jatu etorri zen. Zu heltzera nire anaia? Eta gero txerria. Kaixo, egun hona anaia. Ni ez nahi zure anaia. Guazen? Putuak jolaztea eta gero lokatzetan ezatzea. Ni egiten dugu. Nik ez du nahi. Zure gara txoko